baimenik gabe, ero emango genuen, nahiko txarto erregimenak nahiko txarto ikusten zuen pelikula bat, Berlanga ero barne. Eta ez dut garatzen, ez dut behar. La muerte accidental de un ciclista. Zan kritika soziala zan. Zer dirudun batzuk eta jai baten ondoren, ez dakit zer, kotxistipuz hiltzen dute txirrindulan doan bat, eta iaz egiten dute, ez? Hori dela eta kritioka bat ez dakit zer. Eta hori dela eta nun agertzen dian udaltzain batzuk. Bion salagarria. Delante nuestro que no te queremos llevar esposado. Joan gure horretik, zan da, udaletxea, klausura. Gero alkatia ero parte hartu zuen, zer bestala beralako kontua zan, multa eta ordaindu ezek kartzela, zigorra. Eta nire aurrian alkateak ez da gobernadori ez edo hitz egin ez egizar, da, ez gidaten azkenean jarri.